Uste dut neke zulertu daitekeela txilardegi idazle eta hizkuntzalaria, txilardegi politikari eta ekintzailea le batera utzita. Euskarak eraman zuen txilardegi ingeniaria politikan eta hizkuntzalarintzan izan zituen jardueratara. Hala dio berak. Txilardegiren pentsamentu politikoaz jakin nahi duenak erresa dauka. Jo ezala jakinek bere web euskal pentsamentuaz duen atalera Eta han aurkituko ditu txilarde idazlan guztiak. Tartean, Euskaraz eta Gaztelania zidatzi zituen artikuluak, eta erraz jabetuko daren pentsamentu politikoaren mamiaz. Nik az nuen, Radio Euskariko elkarrezketan txilarde gizitzegin nahi, EH Bilduz itzegin nahi nuen. Ez nuen ulertu, txilarde gizkuntzalaria goratzeaz batera, EH Bilduk txilarde pentsamentu politikoa ezkutatzea. Horregatik, esan ez nuen, EH Bilduren ekimenean zuriketarik eta bat ikusten nuela. Eta beste galdera bat ere egiten dion ere buruari. Ez dut ulertzen Bilduk, gipuzkoako aldundian aginte osoa izan zuen, 2008 eta 2009 mobesteko agintaldian, zergatik gatik etzion urrezko plaka eman, gipuzkoako izkuntzalaririk haundianari. Edo nolare, ez dut putzu honetako lokatza horatzen jarraitu nahi agirre handerea ez naiz nor Gipuzkoako aldundiak edo Donostiako dolak zer egin behar duten esateko. Dena dela. Uste dut bizi dugun hau zubiak eraikitzeko unea dela. Indarkeriaren biktimei entzun eta biktimak gogoratzeko unea eta ez beste kontutan trabatzekoa. Komenu zaigu danoi gure iraganarekin bakeak egitea. Gazteizen martxoaren iruko gertakizunetan biktima izan zirenek argia eta itortza nahi dute. Bilbon, Begoñako hilerrian, hogeita mazazpiko hilotzen ondakinak lurpetik atera, eta hien inguruan argia bilatzen dabiltza. Etaren jarduerak, biktima bihurtu zituen askotasko argibide bila dabiltza. Zenbat urte itxeron beharko dute. Edo argiri gabe haien memoria nola itzaltzen den ikusi beharrote dute. Ez aldugu merezi, argitasun pixka bat. Ez algenuka argitasun eskari hau lehenetzi beharko, bizirik gauden guztiok, Lengoeen, oraingoen eta ondorengoen minak lehuntzeko